Hemen gaude, aikotarrak, dantzan, elkarrekin dantzan egiteko gogoz, eta hori errastera, gatozkizue. Hainbatek jaso ditugu, arazoak ditugula, izena emateko, prozeduran, ordainketekin ere, eskaude ohituak, igual horre biza eta holakoekin ordaintzea, internetez eta guzti hori, eta guk izen emate tradizionalari atea irekitzera gatoz, bai? Betiko moduan, bai? Dirua gure konta korriontan sartu, transferentzia bidez edo kutsara joan da, eta gero, hortik aurrera, hor izango dituzue bidea arrasteko, bai? Orduan, hoxe, transferentzia ginez, eta gero zuen datu batzuk beharko ditugu hori bai, izena bizenak, noski zuen helbide elektronikoa, eta holako kontu batzuk, hori emailez igorri, aiko@aikoeskola.eusera, aiko@aikoeskola.eusera, eta dena delakoa, arazoen bat baduzu edozein momentutan, deitu tranquilo, mesedez, otoi, arren, favorez, deitu. Gure telefonoa, idatzita duzu hainbat tokitan, baina 634-423-539. Bai? 634-423-539. Bai? Deitu tranquilo. Helburua, elkarrekin dantzan jarraitzea, negua luze datorreta. Bale? Eskerrik asko.